Publizitek egingarritzat hartzen dute, egiten bada diru bilketa kanpaina bat, diru gehiago jaso daitekela haur gozetu baten argazkia agertuz, 1.000.000 bat haur gozetuaren estadistika aurkeztuz baino. Zein garrantzia duen, eragina aldi berean, komunikazioan, zer agertzen den eta nola agertzen den. Badakigu Jesus istorio kontalari bikaina zela. Eta gaur istorio bat kontatzen digu eskaintzen parabola eran. Guretzat oso ezaguna dena. Eta lehenengo galdera da, zertarako kontatuko digu istorio hau? Zer eragina egin nahi du guregan? Historiaren muinean, bi pertsonai daude. Epulon aberatsa eta Lazaro pobrea. Aberatsak purpurazko eta lioizko jantziak ditu, Lazaro ordea etxe aurrean dago, txakurren artean, zauriz josia, noiz ogi puska bat hartu. Charles Dickensen Gabon kanta, Eguberritako ipuinak bilduman, oso modu solian eta xehetasun finez deskribatzen du nola aberatsek izan dezaketen sentiberatasun eza. 19. mendeko Londres hiri industrialaren paisaia gogorra agertzen du. Industrializazioaren lehen garaiak dira, pobrezia handia da, gauetan ere kaleetan pobreak daude, non lekurik ez aurkitu, eta horren aurrean, ipuinean agertzen da pertsonai bat, hotzotzean dioena, berarentzat ulergarri dela, pobreak izatea. Ez direlako saiatzen konponbideren bat aurkitzen. Parabolako aberatsa baino, krudelagoa da pertsona hau. Epulonek ez zuen gutxiesten Lazaro, alboan zuen eta ez zion kasurik egiten. Dickensen pertsonaiak ordea gutxiesten zituen pobreak. Hau da, radarretik kanpo uzten zituen laserian zeudenak. Hildo horretan ere, 2 mende geroago, Aita Francisco Bergogliok egindako lehen kanonizazioan mezu hau utzi zuen. Bizimodu errazean bizitzeak, bihotz gentrifikazioa dakarrela. Hau da, bihotza beregan bildu eta batentzat, soilik norberarentzat isolatzea. Bestei gertatzen zaienaz arduratu gabe. Aita Santu berak lehen urteko agintaldian, Lampedusa uhartera egindako bizitaldian eta bidaian, esasolaren globalizazioaz mintzatu zen. Laserian ahaztuz gero, hobeto sentitzen garenez, alduenak berea egin dezala, batentaldi hori daukagula. Bestearenak ez gaitzala ukitu, ez eragin. Bide horretatik ondoriztatzen zuen Frantziskok, negarregitea ere ahaztu egingo zaigula. Eta hala dirudi, gizakiok esasolara jo genezake. Esasolak eskuak poltsikoan sartzera
garamatzake, maitasunak ordea ekitera, geldirik ez geratzera. Oroitzen duzue Francis Ford Coppolaren Aita jauna, aita bitxia, The Godfather, El Padrino filma. Han personai nagusia da Michele Corleone, mafia burua, eta momentu batean aitortu nahi du. Eta aitortzera doa gotzai batekin. Eta aitortza egiten dute plaza zabal batean, eta aitortzaren une batean gotzaia altxatzen da, joaten da plazaren erdian zegoen iturrira, eta han harri busti bat hartu, eta eskuekin erditik zatitzen du. Eta Corleoneri esaten dio, begira, harria kanpotik bustia, eta barrutik ziku, eta nolabait ondorioztatzen dio. Zein zaila zaigun errukitasuna gure erraietaraino iristea. Hortik doa, hain zuzen ere, gaurko irakurketa liturgikoek jakinarazi nahi digutena. Besteekiko adi izan gaitezela eta gertatzen zaienaz arreta har dezagula. Lazaro eta aberatsaren arteko pasartea, ondasunen erabileraz gogo eta bultzarazten digu testu honek. Kristau izatea ez baita soilik norbera zuzen izatea. Zeren egiten eta egin gabe uzten duguna besteengan ondorioak dituzte. Ebangelio honen mezua beraz, hurbilenen gabezietara begiratzea eskatzen digu. Eta galdetu genezake, zenbateko arduran dagokigu hori, noiz behinka, beti zenbat aldiz, naiz eta lanpeturik izan, eta eguneko beharren mende, ala denbora faltan, pazientzari gabe edo arduraz zamatuta gabiltzala, jainkoak beti beste zerbait desberdinera deitzen gaitu. Zertara badakigu. Hartu dezagun galdera hau. Zertara deitzen digu gaurko ebangelio parabolak. Hor uzten dugu gure barnean galdera eta sensazioa, parabolaren sensazioa. Aurrera egiten erantzukizunez fedeak lagundiko digu. Eta orain fedea adieraziko digu kredoaren bitartez zutik.